Egunon eta ongi etorriak Puntu.eus Fundazioak eta Eusko Jaurlaritzarekin elkarlanean antolatu dugun webinar honetara. Gaur goizean Josune Zabalak egin bartzegun harrera, baina ezingo da gurekin egon. Hala ere, azalduko dizuegu Puntu.eus Fundaziotik, esan bezala elkarlanean jarritako kontu hau. Barkatuen, ere buruan zuten ari naiz. Orain hobeto da nontzat. Kontua da, Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Sailak Euskara eremu sozioekonomikoan sustatzeko plana 2022-2023 onartu zuela eta horren markoan Puntu.eus Fundazioarekin elkarlanean onartu zuen eta horregatik gaude hemen. Gaur ikasiko duguna izango da, bete-betea daukagu aurkibidea. Batetik, zergatik erabili Puntu.eus domeinua, hau da, domeinuen merkatua ezagutuko dugu, domeinuak zelan funtzionatzen duten, eta baita ere Puntu.eus domeinuaren ezaugarriak zeintzuk diren. Ondoren, domeinuen erregistroa eta migrazioa, hau da, Puntu.eus domeinu bat nola erregistratu behar den, edota beste domeinu bat baldin badaukazue, gero hori Puntu.eus domeinura nola migratu daiteken. Eta amaituko dugu, eleaniztasuna hitz egiten enpresa webgunean. Hau da, enpresaren ingurune digitalean euskara nola txertatu daiteken, bai erabiltzailearen ikuspegitik, bai enpresaren ikuspegitik. Hau dena gaur euskaraz egingo dugu orain, gaztelaniaz egingo dugu bigarren saio bat, eta Puntu.eus Fundazioko lankideen eskutik izango da. Hasiko gara, Josu Gualiño hasiko da saltzen zergatik erabili behar dugun edo zergatik erabili Puntu.eus Fundazioa eta domeinuen merkatua. Josu, zurea da hitza. Kaixo, egunon, eskerrik asko Leire eta egunon guztioi. Leirek azaldu duen moduan, gaurko aurkezpen hau, HPS eta Puntu.eus Fundazioak elkarrekin Euskara eremu sozioekonomikoan sustatzeko abian jarritako proiektu baten parte da. Proiektu hau iraupen luzeko proiektu bat izatea aurreikusten da, beraz gaurko saioarekin ez da amaituko. Gaurko saioen ondoren ere izango ditugu aukerak formazio gehiago emateko, laguntza gehiago emateko eta dozen momentutan laguntzeko eskuragarri gaituzue. Hemen dakazue gaurko saioaren nondik norakoa, Leirek azaldu duen moduan, lehenengo zati batean Puntu.eusen eta domeinuen merkatuen inguruan zerreratxo bat egingo dizuet, zergatikan domeinuen merkatua nola ari den mugitzen eta zergatikan Puntu.eus domeinua, eta ondoren ja pauso emango dugu eta praktikok ikusiko dugu nola egin daiteken domeinuen erregistroa, eta gainera guztiok jaso duzuen deskontu kodea erabiliz nola aplikatzen den, nola egin daiteken doako erregistro bat. Zuzenean ikusi ahalko dugu. Eta hortik pasako gara, enpresaren eleaniztasunaren kudeaketa nola egin ikustera. Beraz, zuzenean hasten gara, ezatzeatzeko gehiegi, eta Puntu.eusi buruz eta domeinuen merkatuari buruz hitz egingo dizuet, zuzenean. Saiatuko naiz atal honetan gehiagiz aspertzen jendea, domeinuen merkatua badakit ez dela gaurko gai interesgarriena. Baina usten dut garrantzitsua dela ulertzea nola mugitu den domeinuen merkatua ulertzeko baita ere zein garrantzi daukan guk gure webgunearentzat aukeratzen dugun domeinua. Bi domeinu mota daudela esan daiteke, oro harritzein da, batetik generikoa daude, bizitza guztitik ezagutzen ditugun .com, .net edo .org bezalakoak, eta bestetik territorial bezala ezagutzen direnak, CCTLD edo country code direnak, horiek estatuei dagozkiona dira, .es, .fr, .uk, horiek bi karaktereko domeinuak izaten dira. Konturatzen bazarete, diferentzi nagusia hor egoten da. Domeinu generiko edo orokorrak beti dira 3 karaktere edo gehiagokoak, eta lurralde bati dagozkionak bikoak izaten dira. Beraz, ulertzen da Puntu.eus lehenengo multzo horretan sartzen dela, generikoa, hau da, .eus domeinua, .com, .net eta gainontzeko domeinu guztien maila bereko domeinua da. Zein da gaur egun dana dela merkatuaren banaketa? Interneten oroar ia 400 milioi domeinu daude, 377 milioi domeinu daude gaur egun, brutala da hori, 377 milioi izen ja hartuta daude, eta horietatik gainera 157 milioi .com dira. Horrek eramaten du egoera nahiko berezi batera, .com erasoazen momentuan oso zaila dela izen libre bat topatzea.
157 milioia hartuta daudelako. Ondorioz, gainontzeko luzapenak erabiltzea eramaten gaitu hori kasu askotan. Hor behian ikusten dezuen grafika borobilan, hor ikusten da mundu mailako banaketa hori nagusiki .comek ia merkatuaren erdia eramaten duela, pastelaren beste zati ia paretsua eramaten du gorriz ikusten dana da domeinu territorial guztiak elkarrekin izango lirateke, pentsa, .es, .fr, .de, horiek guztiak elkarrekin osatzen dute .comen tamainako zerbait, eta gero ja joango ginateke arrosaz ikusten dena da gainontzeko domeinu orokor guztiek hartzen dutena da, .net, .info, .org, horiek hartzen duten zatia. Eta TLD berriak edo domeinu berriak gutxiago. Beraz, ikusten da normalean nagusi.com da, gainontzean territorialak eta txikiagoan besteak. Hau esaltzen dut, ulertzeko baita ere Euskal Herriko egoera zein den. Orain erakusten ari naizen hau. Euskal Herrira jaisten bagara, egoera berdina da. .comek eramaten du ia merkatuaren erdia, .esek beste laurden bat, eta gero gainontzekoak hor gabiltza. .eus dabil, hirugarren Tokio herri hartzeko bidean. Eta hau da normalean argazki arrunta edozein domeinu merkatutan. Hau azalduta, zein da egoera gaur egun? Lehen esan dakoa, .comek 157 milioi izen dituen momentutikan, izenen kolapso antzeko batera iristeko arriskoa aurreikusi zen, duela denbora bat. Horren aurrean, aikan da domeinuen mundua kudeatzen duen erakundea, behar duratzen da honetaz. Aikanek erabaki zuen sistema hau zabaldu beharra zeukala eta izen berriak, luzapen berriak sortzeko aukera eman. Hor, 2011an zabaldu zuen aukera hori, eta momentu horretan .eus sortzeko eskaera egin genuen guk. Guk .eus sortzeko eskaera egin genuen modu berean, beste hainbat enpresak eta erakundek egin zuten beraien eskaera. Zabaltzen zelako aukera, erakunde bakoitzak nahi zuen domeinu berria martxan jartzeko. Zein izan zen ondorioa? Momentu horretan, 1930 eskaera jaso zituela Aikanek, eta hortikan sortu direla 1.200 luzapen berri baino gehiago. Hau da, .eus sortu den modu berdinean, sortu dira, hor badituzu adibide batzuk, .online, .music, .football, .bar, .free, eta horrela 1.200 aukera desberdin. Honekin zer, nun da honen garrantzia momentu honetan? Niretzat garrantzi nagusia da ulertzea ja internet ez dela .com bakarrik. Orain arte internet.com zan, danok horrela ulertzen genuen, baina duela urte batzutatik honea, webgunea sortzeko garaian, ja izenaz gain abizenari ere begiratu behar zaiola. Abizenak ere semantikoak direlako. Eta lehen esan bezala, baditugu .musika, .futbol, edo .shop, edo dana dalako aukerak. Eta horren barruan sartzen da .eus ere bai. Beraz, mundu zabal bat berria sortu da, gaur egun interneteko merkatu honetan, eta hor guztiok daukagu gure aukera, ezta? Izen egoki bat behar badego interneterako, ez dugu bilatu behar .comen bakarrik, aukera zabalagoa daukagulako. Zer gertatzen da horren aurrean SEO famatuarekin? Badakizue SEO honen bidez kudeatzen duguna dela bilatzaileetan gure webguneak daukan posizioa. Eta guztiok lortu nahi duguna da bilatzailean bilaketa egiten duenean norbaitek gure webgunean goi mailako tokitan agertzea. Askotan galdetu diguten zerbait da .eusen inguruan. Zer moduz funtzionatzen du .eusek SEOarekin? Hau ondoren nire lankide Manes Garaiok hobeto azalduko du, maila teknikoago batean, baina nik ekarri dizuet ja John Miller, hau da Googleko bilaketen arduraduna, bere hitzak ekarri ditut, eta hain zuzen hori esaten zuen. TLD berriak edo sortu diren luzapen berri hauek guztiak, zaharrak bestelaxe tratatzen dituztela. Hau da, beraientzat luzapen guztiak berdinak direla. .eus izan edo .com izan, berdin diola SEOari dagokionez. Izen bat egokia baldin bada,
horrekin nahikoa da. Gauzak ondo eginezkero, bilatzaileek ondo posizionatuko zaituzte. Beraz, bilatzaileen beldurragatikan ez dago arduratu beharrekan luzapen bat, ala beste luzapen bat aukeratzeko garaian, printzipioz. Bueno, pixka bat, sarrera hori eginda, ulertuta domeinuen merkatua ze egoera bizidun gaur egun, luzapenen zabalkunde bat egon dela, eta egongo da berriz ere, ze horrek usten da 2025 berriz ere zabaltzea merkatu guztia. Ikusita .eus, .com eta domeinu generiko guztien parekoa dela eta zeoaldetik berriz berdin kokatzen dela, bueno, pixka daia sartuko naiz, zehazki .eus zer dan eta bere ezaugarri nagusiak azaltzera. Guztiok ezagutzen dezu, zeia gaur egun .eus non nahi ikus daiteke domeinu bada, baina bai daude gauza batzuk, askotan ez dira lain jakinekoak eta azpimarratzea komeni danak. Lehenengoa, askotan gaizki ulertua sortzen duna da, .eus ez dela domeinu geografiko bat. .eusek ez du adierazten eremu geografiko bat. Ez da Euskal Herriari, Euskadiri buruz edo lurralde bati buruzari. .eusek interneten euskararen eta euskal kulturaren komunitatea ordezkatu nahi du. Horrek ez du esan nahi, .eus diren domeinuak edo .eus diren webguneak kulturarekin harremana bakarrikan izan dezaketela. .eusen barruan era guztietako webguneek dute kabida, baina euskal komunitatearekin harreman bat duten webguneak izan behar dira. Eta nola identifikatzen ditugu webguneak komunitatearekin? Printzipioz aurreikusitako baldintzak dira webgune batek euskarazko edukia ere izan behar duela, egon daiteke nahi desun hizkuntza guztietan, baina euskaraz ere edukiren bat izan beharko luke, edo beste kasu batzutan, euskarazko edukirek ez duen kasuetan, nolabaiteko harremana izan behar dugu webgune horrek, gure komunitate honekin, ez da? Hitz egiten dugun komunitate, euskararen komunitate honekin. Adibide asko jarri genitzake zentzurretan, askotan galdetzen digute ia guk baldintza hauek a priori nola baila neurtzen ditugu, norbaitek eskatzen duenean .eus bat erostea ia aurrez guk kontrolatzen dugun hori betetzen den edo ez da horrelakorik egiten, printzipioz guk ulertzen dugu, norbait .eusera baldin badator, komunitate honen parte sentitzen dela eta ja berak aurrikusi duela urrats hori egitea. Aurrikusi duela, orain ez bada aurrerago bere webgunea euskeraz ere egongo dela, edo bere webguneko eduki horrek baduela komunitate honen parte edo sentimendu bat. Hori da pixka bat .eus domeinuaren ezaugarri nagusia. Ondorioz, adibide batzuk jarri dizkizuet hemen, gaur egun .eus ikusi daiteke eremu guztietan. Hemen dituzu adibidez, ikuspegi instituzional batetikan gaur egun duen presentzia. Erakunde nagusiak, Euskal Herriko erakunde nagusiak .eus dira. Administrazioan Jaurlaritza, diputazioak, udalak, telebista, zerbitzu publikoak, ertzaintza edo garraioak bezala. Ikusi dezakegu administrazio mailan .eusek izan duen harrera eta lehentasunezko domeinu bihurtu dela. Baina ez da administrazio bakarrik gertatzen. Are gehiago, gero ikusiko dugu zein den .eusen banaketa erakunde mota desberdinen artean, baina hortik kanpo ere .eus domeinuak presentzia doka eremu guztietan. Eremu enpresarialean, eremu komertzialean, hemen badituzu adibideak, tabernaren bat, musikariren bat, futbol taldeak, Atletik.eus da, Reala.eus da, futbol talde edo kirol talde asko dira .eus gaur egun, enpresa txikiak, autonomoak, edo alderdi politikoetan ere, hau garrantzitsua da ulertzea .eus guztiona dela eta erakunde publikoetan eta alderdien artetikan guztiek erabili dutela bere webguneak adierazteko, ezta? Modu grafikoan azalduko dizuet hau, ez dakit pentsatzen dut pantailan nahiko txiki ikusiko dela orain hemen jartzen ditudan grafika hauek, baina begira,
ulertzeko. Hasiko naiz beko partean eskerreko grafika azaltzen, grafika borobila. Horrek adierazten du .eus gaur egun merkatuan dauden ia 13.000 domeinu horiek tipologikoki nola banatzen diran. Hau da, ze erakunde motak erabiltzen duten. Eta ikusi daiteke urdin ilunez, zati handiena hartzen duen urdin iluna, enpresa pribatuak dira. Hau da, gaur egun .eus erabiltzen duten ia 42%ak enpresa pribatuak dira. Hau da, lehen esan dugu, ikusgarritasun handia dauka batez administrazioan, eta askotan badirudi edo jendeak transmititzen dugu, domeinu administrazioarena, ez domeinu guztiona da, baina eske gainea batez ere enpresek erabiltzen dute. Gorriz ikusten da, norbanakoen banaketa ere badagola, erakunde kulturalek, erakunde publikoak roxas ikusten den hori litzateke, hezkuntza arloan, kirol arloan, enpresa publiko, euskera, komunikabideak. Azken finean, .eusen indargune nagusia delako soziologikoki eremu guztietan dagoela zabalduta. Gizartearen esparru guztietan .eus erabiltzen dela. Ez da bakarrikan alor publikoko domeinu bat edo alor kulturaleko domeinu bat. Esparru guztietan erabiltzen den domeinua da. Eta eskubiko grafikan ikusten den moduan, geografikoki ere, zabalkundea du euskararen lurralde guztietara, baina hor bai desoreka nabarmenagoa dela. Nik normalean esan ohi dut .eusen banaketa soziolinguistikoa dela esan daitekeela. Ze azkenian, euskararen presentzia handiagoa den lurraldetan, hor .eusek ere presentzia handiagoa daukala ikusi dugu. Ikusten da grafikan, batez Gipuzkoa eta Bizkaian, Gipuzkoa urdinez dago, Bizkaia gorriz, hor daukala presentzia handia, Nafarro, Iparralde, Araban ere badago presente, eta gero domeinuen 10% kanpoan, Euskal Herritik kanpo dago zabalduta. Zergatik? Lehen esan dut, domeinua ez da geografikoa, .eus ez dago kio bakarrikan Euskal Herriko erakundei. Euskal Herritik kanpokoek ere erabiltzen dute. Komunitate honen parte sentitzen direlako kasu batzutan, komunitate honetan interesak dituztelako beste kasu batzuetan, esaterako Google, Apple, Twitter, horrelako multinazionalek .eus erabiltzen dute baita ere. Zergatik? Hemen presentzia dutelako, beraien webuneko interfazak ere euskeraz badaudelako. Badaude beste batzuk, gero ikusiko dugu adibideat, Mercadona esaterako. Mercadona ere .eus da, hemen ere saldu nahi duelako eta hemengo komunitatera komertzialki iritsi nahi duelako, ez da? Horrelako enpresak hemendik kanpo kokatuta daudenak ere .eusekin etortzen dira. Goiko grafiketara junez, eskerrian dauden pantaila txiki horietan azaltzen duguna .eus diren domeinuen errealitatea ere bai. Hau da, .eus gaur egun diren 13.000 horietatikan 171 aktibo dago. Ez da, jendeak erosten du domeinua bada espada eta gordetzen dut, ez. 171 aktibo dago. Beste 140 aktibatu gabe dagoena, izan daiteke kasuistika desberdina. Kasu batzuk, badira, marka babes moduan egiten dutelako, hau da, nik nire webgunea.com da, baina bada espada .eusa ere hartzen dut, eta ez dut erabiltzen. Gero ikusiko dugu, nola erabili beharko genuken kasu horretan ala ere. Badaude beste kasu batzuk, emailerako bakarrik erabiltzen dutena, orduan, aktibazio hori ez da ikusten. Edo, beste hainbat eta hainbat kasu daude, ez da? Oraindikan, webgunea montatzeko bidean dauden kasuak, esaterako. Baina, aktibo dauden horietatikan, 181ak .eus nagusi bezala erabiltzen dute, hori garrantzitsua da. Azkenean, behin .eus erabiltzen hasten direnean, ikusten dute, domeinoaren ezaugarriengatikan, lehen esan bezala, lehen mailakoa dela, eta berau jartzen dute nagusi bezala. Berritze tasa beste elementu garrantzitsu bat, .eusen kasuan, domeinua berritzea, hau da, urte batetik urrengora domeinu berdinarekin jarraitzea, 185 egiten du, eta hau oso tasa altua da, bataz beste normalean .com eta antzekoetan 160aren bueltan ibiltzen delako. Beraz, ikusten da, .eusera salto egiten dutenek, etorkizuneko ikuspegiarekin egiten dutena.
eta euskaraz edukia duten webguneak 185 inguru dira. Eta gero hor ikusten dezue baita ere, zein izan den domeinuaren hazkundea. 2014an jarri genuen .eus martxan, 2014an abenduaren 3an, 2011an esker egin, baina 2014an hasi zen, eta arrezkeo domeinua urtetik urtera hasiz eta hasiz doa. Eta gainera prezio ere, hasieran bai izan hori handikap bat, baina prezioa jaisten joan da, gaur egun 20 euroren bueltan kokatu arte. Hau da pixka bat, modu grafikoan ikusteko zein den domeinuaren errealitatea edo domeinuaren argazki orokorra. Lehen esan dizuet, Euskal Herritik kanpo .eusek badu presentzi bat, eta presentzi hori, mapa honetan ikusten da, noski nagusiki Euskal Herrian dago, baina gero, bai Espainiako estatu guztian edo mundu guztian puntu urdin horietan ikus daiteke, Estatu Batuetan, Hego Ameriketan, Asian, Europan zehar. Azkenean, badagolako euskal diaspora bat, badaudelako proiektuak hemendik kanpo ere Euskal Herriarekin zerikusia izan dezaketenak, edo Euskal Herrian interes bat izan dezaketenak. Naiz pentsatzen ez dudala aipatu hasieran, baino inor galderarik izango balu, edo edozein momentutan galderarik egin nahi izan ezkeo, saio honetan txat bat badago jarrita, eta txat horretan idatzi ditzakezue galderak, saioaren amaieran galdera guztiak erantzuko ditugu. Beraz, edozein momentutan, egin hortikan behar dituzen komentarioak, galderak, eta erantzungo dizugu. Pixka bat, .eusen argazki orokorra ikusita, bai azaldu nahi nizkizueke .eusek dituen onurak edo dituen eskaintzen dituen abantailak jende askok ezagutzen ez dituena, naiz eta .eus erabili. Eta guretzat esango nuke ia garrantzitsuena hau dela, .eusen zaintza aktiboa. Hau da, .eusen lantaldeak egiten duen zerbait egunero. Domeinuaren erabiltzaileen webgune horiek zibersegurtasunaren ikuspegitikan zaindu. Gaur egun zibersegurtasuna interneten ezinbestekoa da, gako bada, eta guk zentzu horretan hasiera-hasieratik lan egiten gatoz eta urteen poderioz gero eta maila sakonagoan. Azpimarratzeagatik gako batzuk. Eskerrean dituzuen 4 puntu horietan zentratuko naiz. Lehenengoa, abuse monitoring deitzen zaiona, hau da egunero egiten dugun zaintza bat. Egunero, honetarako daukagun tresna berezi batek, .eus guztien webuneak arakatzen ditu, identifikatzeko ea inork arazorik edo horrelako erasorik izan ote duen. Hau da, .eus diren webune horietan, ote dagoen phishing, malware, spam, era horretarako arazoren bat detektatzen bada, gure sisteman identifikatu, alerta batek saltatzen du, eta gu harremanetan jartzen gara webunearen arduradunarekin konpontzen laguntzeko. Identifikatuko bagenu, webunearen arduradunak hori propio egiten duela, hau da, webunea montatu dela, era horretarako jokaerak maltzurrak bideratzeko, kasu horretan gu arduratzen gara webune hori edo domeinu hori ixteaz. Azkenean, .eusen barruan ez daudelako onartuta era horretarako praktikak. Identifikatu ditugun kasuetan, normalean izaten da norbaiti webunean horrelako phishing edo malware bat sartu zaiola, ez dela jabetu horretaz, eta guk ohartarazten dugula. Beraz, jakin .eus domeinu guztiak zainduta daudela, egunero monitorizatzen dira, eta monitorizazio horren ondorioz neurri zuzentzaileak hartzen laguntzen da. Usten dut hori zerbait garrantzitsua dela. Gainera, lan hau ez dugu bakarrik egiten. Hor ikusten duzue, lankidetzak ditugu gauza hauetan, zibersegurtasunerako hainbat erakunderekin, eta BCSC edo Basque Cyber Security Centerrekin hitzarmena daukagu, eta abuse monitoring lan hau elkarrekin egiten dugu. .eusek egiten du zaintza, eta zibersegurtasuneko zentroak laguntzen digu prozesu hau kudeatzen eta aurrera eramaten. Beste ekintza bat egiten duguna, edo beste tresna bat daukaguna erabiltzaileen eskura, Domain Trust izenekoa da. Hau,
nazioarteko erakunde batetik datorren zerbitzu bada, Global Cyber Alliance, hau da mundu mailako zibersegurtasuneko enpresen elkarte bat, gu horko parte gara, bazkide aktibo gara, eta horren ondorioz badaukagu Domain Trust izeneko tresna bat, edozeinen eskura norberak bere webgunea txekiatu ahal izateko ere bai. Eta hori ere deskargatzeko edo erabiltzeko modua dago. Eta gero, domeinuak berak dituen beste ezaugarri batzuk, bat DNSSK. DNSSKaren bidez, gure webguneari horrelako geruza gehigarri bat gehitu daiteke segurtasunaren ikuspegitikan. Hori, .eusek berariaz, defektuz daukan ezaugarri bada, eta hori norberak konfiguratu behar du bere erregistratzailearekin. Hau da, norberak bere hornitzaileari eskatu behar dio, aizu nik sistema hau aktibatu behar dut. Azkenik, izenperekin daukagun beste hitzarmen bat, eta da SSL ziurtagiriei dagokionez. Badakizue, SSL ziurtagiria dela, azkenian, interneteko komunikazio protokolo horretan, zifratua esartzen duena, puntutik punturako zifratua eta segurtasuna, gure komunikazio horretan segurtasuna bermatzen diguna. Are gehiago, gaur egun Googleek hobesten du hori erabiltzea, eta bilaketetarako eta webgune batera sartzeko garaian SSL ez bada erabiltzen askotan oharra ematen du, webgune hori ez dela segurua eta kontuz ibiltzeko. Bueno, guk izenperekin daukagun hitzarmenaren bidez, .eus diren guztiek SSL ziurtagiria, izenperen SSL ziurtagiria doan izan dezakete, horretarako gure webgunean badago informazioa, bertan sartu eta SSL ziurtagiria eskatu daiteke doan. Beraz, ikusten duzue, .eus domeinu bat erregistratzeak berekin baditu bestelako abantaila batzuk, eta guretzat garrantzitsua da zibersegurtasunaren atala. Azkenean, garbi daukagulako .eus kalitatezko domeinu bat izan behar dela, .eus eratzen dugun komunitate horrek, seguru sentitu behar duela, eta hor gure webgunea .eus izateak hori transmititu behar diola gure bezero eta erabiltzailei ere bai, ezta? Ez da hori egiten dugun zaintza bakarra, badago beste zaintza mota bat marken babesari dagokionez. Azkenian, ez gara jabetzen askotan, baina domeinu bat dala.eus, dala.com edo dala beste dozein erregistratzen dugun unean, guk araudi bat onartzen dugu. Domeinu bakoitzak bere araudia dauka, .eusek ere gure webgunean argitaratuta dauka, eta hor ezartzen da zein dan domeinu horren erabilera baldintzak. Erabilera baldintza horietan esaten da lehen aipatutakoa. Ez dela domeinu erabiliko, malware, phishing edo horrelako gauzak egiteko. Hori da kasu bat. Edo domeinua ez dela zuzenean salgai jarriko. Horrelako ezaugarriak daude bertan zehaztuta. Guk ezarritako araudi hori erabiltzen dugu, norbaitek erreklamazio bat egiten digunean, aztertzeko ia domeinu baten aurrean daukagun erreklamazioa zuzena den ala ez. Esaterako, hemen jarri dizkizuetan datuen inguruan. Guk 7 urte hauetan 26 errekerimendu jaso ditugu zentzortan. Zer eratako errekerimenduak dira? Normalean marken babesarekin dagokionak. Hau da, nire enpresa da, ez dakit, Elgoibar okindegia, eta nire marka beste norbaitek hartu du. Beste norbaitek erregistratu du Elgoibar okindegia .eus. Orduan, errekerimendu hori egiten digute guri, esateko behitu, ni hau naiz, eta norbait ari da nire izena erabiltzen edo usurpazio bat egiten ari da. Guk kasu horiek aztertzen ditugu, baina egia da izenen gaia ez dela insimplea. Guk horregatik beti gomendatzen dugu, bada espada norberak erregistratu bere domeinua segero horrelako arazoak ekiditeko, ez dira lako insimpleak izaten konpontzeko. Dana dela. Esan dako, orain arte ez dira asko izan kasuak, baina 26 jaso ditugu. 26 horiek aztertu dira araudiaren ikuspegi batetikan, entzun da alde bakoitzak zer daukan esateko, eta hor erabaki batzuk hartzen dira. Erabaki horiek ondorioak izan dira, gure kasuan, 16-ren kasuan bai eginda edo
webgunea eten, edo domeinua baliogabetu, edo transferentzi bat egin. Hau da, erregistratuta zeukan horrekin akordio bat tera iritsita, errekerimendu egin duen personari transferitu. Eta beste 10 kasutan, aldiz ikusi da, edo ez egola arrazoirikan, edo araudiak ez duela ematen aukerarik horre eragiteko. Beraz, kaso horiek ere hemendikan zaintzen dira. Hau da, norbaitek ikusten duenean, bere domeinoarekin arazoen bat izan duela, gugana jotzen du laguntza eske. Eta kasuak era guztietakoa dira. Esan da bezala, izan daiteke, norbaitek zure izena erabiltzen duela. Edo, nahiko ohikoa den, zoritxarren nahiko ohikoa den kasu bat, norbaiti eskatu diogu gure domeinua erregistratzeko, hau da, nik nire web garatzaileari esan diot, behitu, egidazu webgunea eta erregistratu nik nahi dudan domeinua. Web garatzaileak domeinua erregistratzen duenean, bezeroaren izenean erregistratu beharrean, bere izenean jartzea, eta ondoren etorkizunean, erabakitzen duenean, hornitzaile saldatzea, web garatzaileak izatea. Ez, zure domeinua ez da zurea, neria da, beraz nirekin jarraitu behar dezu. Olako kasuak ere gertatzen dira, eta tokatzen zegu bitartekaritza egitea. Beraz, guk bai saiatzen gara beti transmititzen, .eusek duen abantailatako bat dela, erregistro arduratsu bat garela, zaintza bat daula, eta gaina gertutasuna daukagula erabiltzaileek gugana jotzeko, eta edozein arazo eta kezkaren aurrean laguntza emateko. Adibide bat jarriko dizuet, marken babesarekin duen garrantzia. Hau berton bertokoa kanpainari dagokion pantaila bada, hau ikusi daiteke online gaur egun. Berton bertokoa da, hezkuntzan, eskolatan ematen diren jatorduen inguruan, guraso talde batek montatutako kanpaina bat. Lortu nahi dutena, kasu honetan da, eskola jatetxetan janariaren kalitatea hobetzea. Hori da salatzen zutena. Zer egin zuten salaketa hori egiteko momentu batean? Erregistratu Euskal Herrian zerbitzu hori ematen duten catering enpresa handien domeinu guztiak. Hau da, catering enpresa horiek, Eusko Jaurlaritzari zerbitzu ematen dieten catering enpresa horiek, guztiek erabiltzen zuten webgune bat, baina guztiak ziren edo .com, edo .es, edo dan alakoa. Berton bertokoak, .eus domeinua erregistratuzun, eta bakoitzaren webgunea simulatzezun hackeatu egin bazuten bezala. Webgune blokeatu dugu, erreklamazio hau egiteko. Karo, da, hain justu, enpresaren marka berdina erabiltzea, enpresaren kontra egiteko. .eusen araudiaren ikuspegitik ez dute inor hackeatu, ze webgune hori edo domeinu hori libre zeon, behai domeinua erregistratu dute, eta jarri dutena da, beraien reklamazioari buruzko informazio bat, euskaraz eta euskal komunitatearekin zer ikusia duena. Beraz, erabilera araudiaren aldetikan zilegia da. Marken ikuspegitikan dago arazoa, eta hor, egon ziteken bidea, lehen ez ditut aipatu, baina badauden beste bideak dira, marken erregistrora, edo onpira, edo horrelakota jotzea, ez da, kasu horietan. Gure gomendioa beti da, bada espada, marka babesagatik bada ere, domeinua erregistratu. Ez utzi domeinua erregistratu gabe, gero arazo bat ez izateko. Horrelako kasuak gertatzen direlako. Eta gaina, behin domeinu bat erregistratuta interneten orain ikusiko dugun moduan 1000 aukera daude. Gu beti izaten dugu webgune bat ulertu daitekela plaza bat izango balitz bezala. Gu webgune bat zabaltzen dugunean online, webgune horretara jende erakarri nahi dugu. Baina plaza baten ikuspegitikan izan daiteke, hau da, bide desberdinetatik iritsi daiteke jendea webgune horretara. Eta bideak ulertu daitezke, sare sozialak direla kasu batzutan, eta beste batzuk kasutan zuzeneko online helbide bat idatzita, baina izan daiteke baita ere domeinu desberdinak erabiliz. Hau da, nire webguneak erabili dezake .com, .eus, .net, .es, guztiak erabili ditzake aldi berean, ze guztiek dute digitalean aktibatzeko aukera. Adibide batzuk erakutsiko dizkizuet gero zentzu horretan. Ikusteko
nola hainbat eta hainbat kasutan marka babesagatikan hori egiten dela. Nire webgunea.com da, baina .eus ere hartzen dut, eta berbideratzen dut funtzionatu desan, edo biak bideratzen ditut toki berdina, hortaz ere hitz egingo dugu hemendik pixkatea. Eta horren bigarren puntua pasaino lehen, hor pixkat hartuko dut, momentu bat. Bueno, ikusi dugu lehenengo partean pixkat argazki orokorra, nolai teorikoena izango litzatekena, hemendik aurrera jungo gara gauza praktikoak ikusten, baina lehenengo partean niretzat garrantzitsua zen azaltzeko eta ulertzeko zer da domeinua, nola funtzionatzen duen domeinuen merkatua, nola aldatu den, eta zer dan .eus eta ze ezaugarri dituen, ezta? Bueno, behin hori dakigula, eta erabaki dugu .eus domeinu bat erabiltzera goazela, orain ikusiko dugu domeinuen erregistro prozesua nola egiten dan, zein diren aktibazio ereduak, lehen aipatu duan moduan, eta gainea, googleen.com baginean, eta orain .eusera pasatu nahi badugu, nola egin behar dugun aldaketa hori. Hasiko gara domeinuaren erregistroa azaltzen. Domeinuaren erregistroa zein dan ulertzeko, ulertu behar da zein dan prozesua orokorrean. Hau simplea da, baina normalean gaizki ulertzen da. Jende gehienak usten duelako .eus domeinu bat erosteko gugana etorri behar dela, .eus fundaziora, eta ez da horrela. Hemen, prozesu honetan ikusten bazarete, ikusten badezue, registrant agertzen den, personatxo hori agertzen den puntua izango litzateke domeinu erosi nahi duen persona, enpresa edo norbanakoa. Ni naiz norbanako hori, domeinu bat behar duena, erostera noa. Nora noa erostera? Bi aukera, bi bide agertzen zaizki hor. Lehenengoa da resellerra eta bigarrena da registrar edo erregistradorea. Zer da reseller bat? Reseller bat da webgune bat egiten duen erakunde bat esaterako. Normalena hori izaten da. Enpresa bat baldin naiz, ni juten naiz nire hornitzailearen gana, webgune egiten dian enpresa horren gana, eta esaten diot. Erosi dazu domeinu hau webgunea egiteko. Reseller horrek ez dauka kapazitaterik oraindik, beak ez du zuzenean domeinua saltzen. Beak ere erosi egin behar du. Eta nori erosten dio? Registradoreari. Registradorearen gana ere guk zuzenean joan gintezke. Hori ere, aukera hori da, eta orain erakutsiko dizuet gainera nola egiten dan, eta egingo dugu ariketa praktiko hori. Beraz, domeinu bat erostera noanean, edo resellerrari eskatzen diot nire partez egin dezan, edo zuzenean registradorean gana nijoa. Eta, behin registradorean nire domeinu izena erregistratu dudanean, erregistro hori efektibo gauzatzeko, orduan bai iristen da hori .eusera. Eta .eus hor agertzen den armaiutxo hori litzateke registry operator. Gu hori gara, gu arduratzen gara, domeinuaren kudeaketaz, dena ondo dabilela ziurtatzeaz, bere funtzionamenduaz, beraz, erregistradoreak gauzatzen duenean eskaira hori, gugana dator, eta guk hau transmititzen diogu aikani. Lehen esan dudan momentu batean esan dudan moduan, aikan delako interneteko domeinuen sistema osoa kudeatzen duen erakundea. Eta, hau garrantzitsua da, guk bai bermatzen dugu, aikanekin beti aktibo dago gure eduki guztiaren kopia denbora errealean. Zergatik? Aikanek bermatzeko, dena delakoagatikan gu edo domeinu bat kudeatzen duen edozein enpresa eroriko balitz, aikanek beti bermatuko duelako horrek funtzionatzen jarraituko duela. Hau da, gure menpe dauden .eus guztiak beti funtzionatuko dutela. .eus fundazio existitu, ala ez hori da aikanen berme ardura. Orduan, prozesu hori da, norberak domeinua erregistratu nahi duenean, zuzenean dijoa, edo registradore baten gana, edo garatzaile baten gana. Eta beraiek arduratu daitezke hori egiteaz. Guk hau gure webgunean bideratzen dugu dana dela. Nahiz eta guk ez dugun domeinua zuzenean saltzen, egiten duguna da, zuek sartzen bazarete gure webgunera, aurkituko duzue hemen agertzen den moduko bilatzaile bat. Bilatzaile horretan sartzen da erregistratu nahi den izen hori, eta gure sistemak detektatzen duen libre dagoen, ala okupatuta dagoen.
libre baldin badago, agertuko zaizu, izen hori erosteko dituzun aukerak. Hor eskerrean jarri dizuet, hainbat erregistradoreren gure webunean agertuko litzatekeen emaitza. Emaitza hau jendearentzat zaila izaten da, azkenean enpresa zerrenda bada, prezio zerrenda batekin. Eta hor agertzen zait, dina hosting 2089, hostinet 24, eta askotan galdetzen digute. Eta nik zein hautatu behar dut. Hor ja irizpiden arabera izaten da, norberak dituen beharren arabera. Batetikan prezioa. Hauetako edozeinek danak antzeko prezioan dabiltza, 20-25 euro bitartean, eskaintza berezi bat ez baldin badute. Hor badaude pare bat ikusten dira eskaintzan daudenak, baina normalean 20 euroren bueltan ibiltzen da prezioa. Bestetik, zer eskaintzen duten domeinioarekin batera. Azkenean gu domeinu bat erosten ari gara. Baina kasu batzutan esateizu ez, domeinoarekin gainera e-mail helbide bat kudeatzeko aukera emango dizut, edo 3 emango dizkizut, edo ematen dizut hosting txiki bat, ze eratako zerbitzuak ematen dizkigute. Edo harrera hizkuntza, badaude batzuk euskeraz tratatzen gaituztenak, beste batzuk ez. Pixka bat gauzaiei begiratuta aukeratu dezakegu gure ustez zein den hornitzaile egokiena. Eta ja behin dakigunean norekin egin, hor daukagu bertan erosi botoia, eta ja zuzenean bere webgunera joango ginateke erosketa prozesua martxan jartzea. Oraintxe egingo dut ariketa praktikoa ikusteko, bale? Dana dela ariketan sartu baino lehen, garrantzitsua diren ideia batzuk. Kontuan izateko izen bat erosteko garaian. Lehenengoa, lehen momentuatean aipatu dut. Titularraren izena garrantzitsua da. Hau da, nik erregistratzen bade domeinu bat, edo norbaiti eskatzen badiot niretzat domeinu bat erregistratzeko, nire izenean agertu behar da. Hori oso garrantzitsua da, ze edozein arazoen aurrean, azkenean nire jabetza da. Eta jabetza garrantzitsua da, nire marka inizelako gordetzen hor, beraz, garrantzitsua titular bezala gu agertzea. Eta norbaiti eskatzen badiogu gure partez egin dezan, gure izenean egin dezala favorez. Bigarren puntua esan dakoa, reseller bat, web garatzaile bat, edo nor ardura daiteke gure partez hori egiteaz, baino badauka gaitasuna gure izenean egiteko. Puntu duzen kasuan, garrantzitsua baita ere, domeinuaren erabilera asmoa zehaztu egin behar da. Hau gure ezaugarri propio bada, domeinu komunitate bati dagokion domeinua delako. Beraz, erregistro prozesuan datuak sartu behar dira, sartu behar ditut nire datuak, nire helbidea, nire kontaktu datuak, baina sartu behar da baita ere, eremu batean, zertarako erregistratu nahi dudan domeinu hori. Zein da nire erabilera asmoa? Ez dugu gure bizitza kontatu behar. Esaldi batean jarri behar dugu, webgune bat egiteko, nire enpresaren webgune egiteko, etxeko posta elektronikoa erabiltzeko, sinplea da. Bakarrikan, guk jakin nahi dugu, momenturen batean, reklamazio bat izan ezkeo, ia erabilera asmo hori, barne araudiarekin edo domeinoaren araudiarekin bat datorren. Beste gai bat, kontuan izateko, lehen esan, zaila da erregistratzaile bat aukeratzea, ez baditugu ezagutzen, ez ditugu enpresak ezagutzen, aukeratu dugu bat, momentu batean erabakitzen dugu autu txarra egin genula, edo eskaintza hobeari gara jasotzen beste nonbaitetik, ez kezkatu. Hau ez da bizitza guztirako eskontza bat, transferitu dezakegu domeinu bat. Guk erregistratzen badegu gaur erregistratzaile batekin, 6 hilabete barru erabaki dezakegu, nire domeinu eramaten dut, beste baten gana, eta transferentzi bat egiten dut, eta kitxo. Oso simplea da prozesua, beraiek egiten dute, eta inongo kasutan arazoen bat eugezkeo, gurekin harremanetan jarri, eta lagunduko genizuke prozesua bideratzen. Eta azkenik, jende askok ez dakien zerbait, baina puntu duzen kasuan, iaztik eskuragarri daude domeinuak, karaktere bat eta biko domeinuak. Hauek oso domeinu bereziak dira. Azkenean, interneten gero eta laburragoa izan izena, gero eta garrantzitsuago izaten da, beraz, abian jarri genuen prozesu bat, eta ja badaude eskuragarri karaktere bat eta biko domeinuak. Hauen erregistroa desberdina izaten da. Hauen erregistroa normalean ja izaten da, zuzenean erregistratzaileari eskaera berezi egin bezaio dugu telefonoz,
edo besterik gabe gurekin ere hitz egin eta lagunduko genizuke bideratzen. Baina jakin behintzat aukera hori ere badagola. Bueno, hori izan da, pasako naiz ja erregistro prozesua azaltzea momentu batean, begira. Lehen esan dudan moduan, hau izango litzateke Puntusen webgunea, sartzen zaretenean gure webgunera, hemen badago bilaketarako aukera bat, nik bilatu dezaket orain, esaterako, proba da jarriko dut, bai? Proba bat egiten ari garenez, probada.eus, begiratuko dut, eta hemen esaten dit hori ez, egiaztatu eskuragarri dagoen, bai, bitu, nire domeinua eskuragarri dago, probada.eus, libre dago. Aukeratu banu beste bat, demagun Elgoibar esaterako, kasu honetan, ja esaten dit, hau ez dago eskuragarri, baina guk gurea nahi dugu, probada.eus, begiratzen dut, eskuragarri dagoenez, orain hemen klik egin daia, pasako nitzateke erregistratzaile bat hautatzeko pantailara. Eman diot, hautatu erregistratzaile bat, eta pantaila saldatu zait. Lehen esan dakoa, kasuen batzutan eskaintzak daude, gure webgunean egoten dira beti erakusgai, eta hemen dituzue. Netim eta VH-ek eskaintzen digute domeinua prezio berezian. Orduan, aukeratu nezake hauetako bat zuzenean, da bertatik ja beraien webgunera jun erosketa egitera, edo hemen dauzkat guztiak. Eta hemen ikusten ditugu bakoitzaren prezioak eta ezaugarriak. Entornok, urtean 24,85 balio du, urtero berritu berdanez domeinuak urrengo urtean zenbat kostatuko zaidan, eta gaina ze elementu gehigarri ditu. Posta bat oparitzen dit, netimek ere berdin egiten du, eta bar. Nik aukeratuko dut DynaHosting, orain ikusiko dugun moduan, zuek jaso zenutelako ja deskontu kode bat, eta deskontu kode hori erabilgarri dago 3 erregistratzaileetan. Entorno, DynaHosting eta dominio. Nik DynaHostingekin egingo dut prozesua, guk horia kontu bat zabali dugulako eta proba hau erakusteko modu azkarrago batean. Orduan, ikusten dezuen moduan, ja, gure webgunean bilaketa eginda DynaHostingera izten naiz, eta ja, aukeratuta agertzen zait probada.eus. Egin behar dudan bakarra orain da, karrotxora gehitu, eta erosketa prozesua martxan jarri. Erosketan, edozein online erosketa, online denda bezala da. Hurrengo urratsa izango da kontu bat sortzea, behin kontua sortuta daukagula beraiekin, domeinuak berak eskatzen digun informazioa gehitzea, izaten dira titularraren datuak, kontaktu datuak, eta bar, eta ordainketa bideratzea. Gure kasuan, lehen ikusi dugun moduan, bai DynaHosting dominio eta entornorekin badaukagu deskontu kode bat. Nik deskontu kode hori erabiliko dut orain, erregistro 0 eurotan edo doan egiteko. Beraz, nator berriz deskontu kodearekin, hemen agertzea prezioa eta hurrengo urratsera. Lehen esan dakoa, sartu naiteke ja nire kontuarekin, gure kasuan ja kontu bat daukagu, edo kontu bat sortu dezaket. Nik egingo dudana da, ja, gure kontua aprobetxatu, azkartzeko prozesua. Eta karritoa desagertu zaitu horrein. Hemen dago, ze pantalla txikitzeak ondori hori ukidu. Hemen daukagu karritoa orain berriz. Hemen agertzen zaitu berriz karritoa probada.eus, bere prezioarekin, baina hemen dakat aukera kode bat sartzeko. Sartuko dut ja nik gure kodea, aplikatu, eta ikusten dezuen moduan ja prezioa 0 eurotan gelditu zait. Guztira 0 euro. Hain simplea da, aktibatuko dut domeinua, eta ja honekin probada.eus martxan izango genuke. Hemen da kasu ja, erosketaren laburpena.
orain juten banaiz ni nire domeinu zerrendara, agertuko zait nik ditudan domeinuen artean, proba da ere agertuko zait guk asko ditugu hemen, bukaeraldean agertu beharko zait nunbait. Bueno, ez naiz sartuko orain honetan dela. Ikusten da zuen prozesua zein dana. Kontua sortu, edozein den datan bezala, eta erosterakoan ordenketa egiteko garaian, bidali zaizuen kode hori sartuta, 0 euroan gelditzen da domeinua. Gure webgunean badago hau pausuz saltzen duen atal bat, eta bestela, beti bezala, deitu edo idatzi guri galdetzeko. Bueno, behin domeinua erosita daukagula, gure .eus erosita daukagula, domeinu hori martxan jartzea dagokigu. Hiru eredu daudela esango nukenik. Bat, aktibazio osoa esaten dioguna, hau da, domeinua nagusi da, nik erregistratu dut probada.eus, eta nahi den nire webgunea probada.eus izatea. Hemen jarri dugun moduan adibidea.eus, ezta? Elbidean idazten dut adibidea.eus, eta noa adibidea.eus webgunearen edukia ikustera. Domeinua nagusi moduan jarri dalako. Beste kasu batzutan, aktibazio partziala izango litzate da domeinua berbideratzea. Hau da, nik adibidea.eus idazten dudanean, nire webgunea adibidea.com da. Nahi dudan gauza bakarra da, ara bideratu. Nahi dut, adibidea.eus hartu eta .comera bideratu. Hori egitea oso simplea da. Nahikoa da, hemen daukagu adibidea.eus, dinahostinen panelea bueltatu naiz, kasu honetan, ni dinahostinen panelean adibidea.eusen konfiguratzeko gauza asko ditut, baino aukera bada berbideraketa edo redirekzion bezala gertzen da nago, ez? Aukeratzen da redirekzionez, eta hemen esango nioke, quiero una de redirección web, toda la web, eta hemen jarriko nuke adibidea.comera bideratzeko. Crear ematen diot, eta listo. Osea, pauso bakar batean, erregistratu dezaket domeinua, eta nire beste erabiltzen dudan beste domeinura edo nire webgunera bideratu. Ez baldin badut nagusi bezala jarri nahi. Hau diot, ze garrantzitsua da egiten badegu domeinuen erregistroa marka babes ikuspegiatetik, ni baldin banaiz enpresa bat, eta momentu honetan .comekin funtzionatzen badet, eta .eus hartu nahi badet, bakarrikan, lehen jarri dizuen adibidea bezala, ez? Beste eskolatako janaria eramaten duten enpresaren kasuan, ni .com izaten jarraituko dut, baina .eus hartuko dut, inork hartu ez desan. Bueno, emaiozu erabilera bat. Ez izan kajoi batean gordeta. Momentu batean berbideratu gutxienez zure .eusak ere funtzionatu desan. Horrek balioko dizulako gero, ikusiko duzuen moduan, zuen komunitateari ere beste modu batea gertutasunetik hitz egiteko. Beraz, bi aukera horiek leudeke. Batetikan domeinua nagusi bezala jarri, bestetik berbideraketa bat egitea. Eta badago hirugarren aukera bat. Lehen esan dizuet, plazaren kasua, hau plaza ireki bada, eta etorri daitezke bide desberdinetatikan. .eus nagusi izan daiteke eta .com nagusi izan daiteke. Biak izan ditzaket maila berean jarrita. Adibide batzuk jarriko izkizuet. Aktibazio adibide batzuk. Begira, lau enpresen adibideak ekarri ditut ona. Lehenengo kasu, Euskaltel. Nik uste Laura gaina oso esanguratsuak, enpresa handiak dira. Euskaltelen kasuan, euskaltel.com da, bere domeinu nagusia.com da, baino, komertzialki, euskarazko publizitatea egiten duenean, .eus erabiltzen du. Zuek entzuten badezu Euskadi Irratian Euskaltelen iragarki bat, Euskadi Irratian iragarriko du euskaltel.eus, Radio Euskadin iragarriko du euskaltel.com, eta gero euskaltel.eus idazten dugunean .comera eramaten gaitu. Zergatik egiten du hau? Estrategia komertzial moduan. Azkenean, Euskadi Irratian .eus bezala agertzen bada, euskararekin sensibleagoa den komunitate bati gertuagotik hitz egiten dio. Beraz, bere bezero potentzialei transmititzen dio bere euskalduntasuna modu honetara, ezta? Laboralkutxak antzeko zerbait egiten du, esaterako, laboralkutxa.eus
euskaraz iragartzeko, laboralkutxa.com, gaztelaniaz iragartzeko, baina kasu honetan ez dago berbideraketarik. Biek maila berdinan funtzionatzen dute. Ni laboralkutxa.eusen sartzen baldin banaiz, hor gelditzen naiz, hor nabigatzen dut. Eta .comen sartzen baldin banaiz, .comen nabigatzen dut. Beste bi kasu, hauek ez dute iragartzen, baina esaterako Diario Basko. Diario Baskok bere marka zaitzen du, diariobasko.eus badauka, baina badauka baita ere, Diario Basko oso ezaguna DV bezala. Lehen esan dizuet, karaktere bat eta bi eskuragarri daude. Bueno, Diario Baskok dv.eus erregistratuta dauka, eta jarri eskeo diariobasko.comera eramaten zaitu. Mercadona, lehen aipatu dut, kanpoko enpresa bat, Euskal Herritik kanpokoa, baina hemen dendak ditu, bezeroak ditu, hemen ere egiteko mercadona.eus erregistratuta dauka, aktibo dauka, eta idatzizkio eramaten zaitu telekompra mercadona.eusera. Hau da, .eus domeinua erregistratzeak, noski, gure nahi litzateke, beti, kasu guztietan domeinu nagusia izatea, baino, enpresaren beharren arabera, interesen arabera, beste erabateko erregistroa bada, gutxienez badaude era honetako aktibazio aukera. Beraz, ikusi dugu, zein den prozesua eta nola aktibatu dezakegun. Nik orain, urrengo parterako hitza pasako dut, urrengo izlariari. Eskerrik asko, Josu, orain Manes Garaiok hartuko du hitza, eta berak azalduko digu domeinu aldaketa baten ezaugarriak, hau da, migrazio bat egin nahi dugunean, nola egin behar dugun. Eskerrik asko, Leire, eta eskerrik asko Josu baita. Egingo dugu bizatitan, migrazioak azkenean domeinu batekin edukitzazkeun zerbitzu nagusiak dira batetik webuna eta bestetik e-maila, ez horan. Bietan urratsak nahiko antzekoak dira ikusiko dugu, baina, pixkat lasaiago azaltzaitik, bizatitan. Lehenengo izango litzateke webunea, Josuk esan du ez, domeinu bat erregistratzen dugunean daukagula aukera domeinu nagusi bezala jartzeko edo berbideratuta izateko. Hau ere izan daiteke erabaki bat, hasiera batean, ez, demagun, domeinua erosi berritan, berbideratuta eduki, eta gero, denbora tarte bat hartzen dugunean, hori aldaketa hori martxan jarri, ez. Ez da aldaketa oso luze bat, ez, baina, nolait pixkat, ikusteko ez da ez dela urgentea, ez? Nolait, domeinu bat erregistratu berritan lehenengo egunean ez duzu zertan aldatu, ez? Ideia hori baukazu, ordan urrengo astean egin dezakezu, o pixkanaka horrekin hasi. Zein izango litzateke webune batekin jarraitu beharreko prozesua? Lehenik eta behin, ulertu behar dugu webunea daukagunean, guk webune horrentzako zerbitzari bat eduki behar dugula martxan, ez? Hostinga ez date zaion hori, ez? Oraintxe bertan nukiko dugu, ez dakit, .com webune bat, ez, martxan, adibidez. Eta ordan guk egin beharko duguna lehenengo da, .eusen sortu webune horren kopia bat funtzionatzen duena. Ordan, lehenengo urratxe izango litzateke hasteko, .eus domeinu horrentzako, .eus egingo dugun kopia hori, .eusen kokatuko duguna, horrentzat hartu beharko dugu zerbitzaria. Behin zerbitzaria hartu dugula, hori Josuk esan duen erosketa prozesuaren parte da, guk erregistratzailean domeinua erregistratzen ari garela, daukagu aukera gehitzeko zerbitzari bat. Edo adibidez, web hornitzaile bat daukagu, esan aldiogu beraiei, zerbitzari hori guri prestatzeko. Baina edo zein kasutan, hori martxan daukagunean, egingo genukena, .comen dauzkagun, .com webunaren datu basea, webunaren fitxategiak, hori dena pasatuko du .eusera, eta horan edukiko dugu gure webunea bi aldiz, ez? Batetik egongo da, jendeak ezagutu eta jendeak erabiltzen duen .com webune hori, ez? Eta gero edukiko dugu kopia bat .eusen. Kopia hori, printzipioz inork ez du ezagutuko. Ordan, bitartean joan gaitezke hori martxan jartzen, eta hemen garrantzitsuena ikustea
dena ondo dabilela, ez? Horre askotan noten dira, ikusi beharko nuke irudiak ondo ikusten diren, hasten bagara estekak sakatzen, fijatzea jarraitzen dugula webune berdinaren baitan, ze, webunea segun nola eginda dagoen, gerta daiteke estekak webune zarrera joat. Ordan, eskatzen dena pixka da, egotea pixkat, erabilera bat egiten, atal ezberdinena, ikusi denak itxura daukala eta denak funtzionamendu egokia daukala, eta ikusiko bagenu zerbait, ez dagoela egon beharko lukeen bezala, esan duan bezala webune hau oraindik jendeak ez du ezagutzen, ez? Ordan joan gaitezke aldaketak egiten dena ondo eduki arte. Hor ere aukera bat edukitzeko, eraikuntza lanetan gaude, ez? Weben obra, zebeitako webuneat, horrelako horrialde bat, ordan jendeak ez du sartuko balitzeren, demagun, kuskusero bat sartzen ari dela, sartuko balitzere ez lukete ikusiko, ordan, alde horretatik egin dezakogu beldurri gabe aldaketa guztiak. Behin ikusi gula webune kopia hori, .eusendakon kopia hori, ondo dagoela, ez dagoela arazorik eta abar, orduan, egingo genukena da, Josuk esan duen prozesu hori berbiderapenarena, ez? Kasu honetan, hartuko genuke orain arte domeinu nagusia izan den .com hori, eta berbideratuko genuke gure domeinu berria izango den .eusera. Ordan hemen ingo genukena, .comen dagoen helbide guztiak berbiratu .eusera. Sartzen dira albisten atalera .comen, berbiratuko ditugu .eus webunaren albisten atalera. Sartzen direla gure zerbitzuen atalera, .eusen zerbitzuen atalera. Horrela banaka. Zergaitik, horre garrantzia dauka batez ere posizionamendu, gero hitzen gu honen inguruan, baina batez ere garrantzia dauka SEO de posizionamenduaren gatik, ez? Ze, fijatu behar gara, gure lehengo webunea, azkenean, erabiltzaileek ezagutzen zuten, Googleek ere ezagutzen du, ordan, interneten bilatzen badugu, hori izango da agertzen den webunea. Ordan guk, berbiderapen horien bidez, lortzen duguna da, gure domeinu zahar horren fama edo ospe hori pasatzea domeinu berrira. Ordan, nolabait, erabiltzaileei ere erraztuko genieke lana, interneten, Googleen bilatzen bagaituzte gure gana iristeko. Claro, prozesu honek denbora bat hartzen du, ez da berehalakoa. Orduan, kontutan hartu behar dugu, komeni dela, berbiderapen hori mantentzea denbora bat. Ez zenba denbora? Hor, joan gaitezke biratzen, baina orokorrean esaten da 6 hilabete behintzat mantendu behar dela domeinu zaharra berbideratuta berrira. Hortik aurrera, nahi duzuen guztia, eduki ezakezue betirako berbideratuta, 6 hilabete ondoren domeinuak aukatzen bat ez baduzue ordaindu nahi, bertan bera utzi ezakezue. Hori zuen erabakia izango litzateke, baina bai da garrantzitsua 6 hilabete horiek behintzat mantentzea. Horrela, nolabait, erabiltzailearen bat sartzen bada gure webune zarrera, berbiderapen hori daukagunez, ziurtatzen dugu jarraituko dutela gurekin. Ze bestela ikusiko dute errore mezu bat, eta esango dute, igual, enpresa hau itxi dute, edo ez da ditu arazoren badago, eta joango naiz beste kompetentziako edo beste elkarte batera, ez? Horretarako interesgarria edo garrantzitsua da hori egitea. Hau izango litzateke webunearen migrazio prozesua labur azalduta. Zergaitik azaldut pixkat nahiko modu orokorrean, azkenean aldatzen delako WordPress bat duzunean, edo Joomla bat duzunean, edo Wix bat erabiltzen duzunean. Segun ze sistema erabiltzen duzun webunea garatzeko, urratsak ez dira berdinak. Hemen, urrats orokorra hauek bai izango direla, baina nolait, behin sartzen bagara webunean tripetan, edo behin sartzen bagara konfigurazio fitxateetan ezberdina da. Orduan, hau izango litzateken prozesu orokorra. WordPressen adibidez eta beste CMS-etan, baude pluginak, baude tresnak migrazio hau errazteko, eta modu automatiko edo semi-automatiko batean egiteko. Orduan, horrelako kasu batean baztabet eta laguntzarek barba duzue, gurekin harremanetan jarri zaitezkete, pixkat komentatu zein den zuen egoera, zein den erabiltzen duzuena, eta guk lagunduko izuegu bilatzen zuentzat egokia den zerbait. Eraberean baita komentatzea, hau adibidez, zuek web garatzaile bat bauzu edo enpresa batek zuei aldaketak egiten baizkizu webunean, soluzio simple bat izan daitekela baita beraiei eskatza.
ez, zuek egin dezakezu prozesua, ez dago inolako arazorik, baina, bueno, nahiko bazenut ere, baita posiblea esata bira, domenio hau erosi dut, eta mesedez egin migrazioa, eta beraiek arduratuko dira horretaz. Ordan, nahiko bazenut ere, aukera hori ere badago. Eta, bueno, gero azkenik, hor azpian, diapositibaren azpian daukazue migrazio gida bat. Hau izango litzateke pixkat sakonago azalduta, baina, bueno, esan dakoa, zalantzai bauzue gurekin, gero aurkezpenaren amaieran jarri ditugu gurekin harremanetan jartzeko bide guztiak, eta horren bidez ja argituko dizuegu nola egin. E-mailarekin, bueno, kasu honetan prozesua, esan duan bezala, nolait dinamika antzekoa da, horren hasiko gara, lehenik eta behin, .com webunean dauzkagun elbideoiek .eusen sortzen. Demagun ez, orain .comen dauzkat 5 elbide, orain .comen daukan elbide bakoitzeko sortukut .eusen bere baliokidea. Eta ikusiko dut, azkenan proba simple batzuekin ez, bidaltzen duan da emaila, jasotzen duan da emaila, bale, perfecto. Hori ondo bago, urrengo urratsa edo komeni dena egitea baita da, gure elbide zarretan dauzkagun mezu horiek importatzea, nolait buzoi berri horietan, ez? Batez ere guk sortzen dugunan .euseko elbide horien sarrera ontzia bakarrik gutxiko ongo da. Ordan, egiten duguna prozesu honen bidez da, iraganean bidali izan ditugun email guzti horiek, ez? Interesekoak izan ditezkela gerora ere, bezeroen harreta egiteko, bezeroaren jarraipena egiteko, edo informazio interesgarria biltzeko, ordan, .eusera pasatzen ditugu, eta ziurtatzen dugu, horri izango ditugula beti behar dugunerako. Behin hori daukagula, egingo dugu, lehen egin dugun bezala. Berbideratuko ditugu, .comen genuzkan elbideoiek, .eusera. Ordan, bidaltzen egut, marketingeko elbidera, marketing@estakize.com, ordan berbideratuko ditugu, marketing@gure .eus domeinuraz. Horrela, ziurtatzen dugu, erabiltzaileen mezuak jarraitzen jarraituko gula, jasotzen jarraituko gula. Eta hemen garrantzitsua da, webunearen kasuan ere garrantzitsua da, baina e-mailetan are gehiago, jakinaraztea erabiltzaileei dominuz aldatu dugula. Ze, webunean, hasieran, azkenen jende asko Google bidez topatzen gaitu, ez? Horan, posizionamendua batetik bestera pasatzen denean, horrekin igual egin dezakegu. Baina e-mailetan oso garrantzitsua abisatzea jendeari, dominuz aldatu duzuela, eta mesedez, eguneratzeko beraien agendako datuak. Zergaitik, niri, duela gutxi ere gertatu zait, agendan dauzkazula gordeta igual kontaktu batzuk beste domeinu batekin, eta gero dominuz aldatu dira, baina, datu horiek eguneratuta ez edukitzen, edo abisua ez ematean, idatzi mezu bat elbide zarrera, eta iristea errore mezu bat, esanez, elbide horrek ez duela asistitzen. Ordan guk bidaltzen badiogu mezu hori, esanez, orain elbide berri batean, domeinu berri batean topatuko gaituztela, nolait, gure erabiltzaileak eguneratuko dute agenda, eguneratuko dituzte datuak, eta etorkizunean ziurtatzen dugu ez dela akatsik egongo. Hau webuneekin ere egin dezakegu, inolako arazori gabe, eta baita komenigarria da ez. Sare sozialetan abisatzea ez, dominuz aldatu dugu, orain hemen topa gaitzakezu, eta horrela, pixkanaka, erabiltzailea joango dira konturatzen dominuz aldatu gula, eta joango gara beraien ohiturak moldatzen, pixkanaka, dominu berria erabiltzen az daitezen. Hemen ere lehen esan duan bezala, segun ze zerbitzu erabiltzen duzun aldatu daitezke urratsak. Adibidez, guk erabiltzen dugu Google Labs edo orain deitzen den G Suite, eta hor paneletik bertan egin dezakezu aldaketa, eta berak egiten du lehen.com zirenak, .eusera pasa eta berbideraketa berak ezartzen du. Beste zerbitzari mota batzuetan, igual panelean sartu behar zara eta konfigurazio aldatu. Hemen izango litzateke, lehen esan duan bezala. Komentatu guri zen den zuen egoera, nola zegin nahiko zenuketen, eta ja bilatuko dugu zeintzuk diren zuentzako urrats konkretu horiek. Hemen ere, esango genuke komeni dela 6 hilabete behintzat mantentza, esan duan nahitik mezuak galez daitezen eta jendea konturatu dain, eta baita hau ere, nahiko bagenu gure web hornitzaileen bidez ere egin genezake beraiei eskatuta.
Ordan, hau litzateke migrazioaren prozesua azaldutar, labur, eta orain Lorea nire lankidari pasatuko dut, eta bera jarraituko du. Eskerrik asko, Manes. Amaitzeko heldu gara 3. zatira, hau da, eleaniztasuna enpresen webguneaz hitz egingo dugun zatira, enpresaren ingurune digitalean euskara nola txertatu. Hortaz hitz egingo dugu oraintxe bertan. Horretarako Lorea Arakistain. Kaixo Leire, eskerrik asko eta egunon guztioi. Maiz hitz egiten dugu euskararen erabileraz, batez ere kaleko erabileraz, baina guk fokua jartzen dugu euskararen ingurune digitaleko erabileran. Eskaintzaren ikuspegitik eta edukiari erreparatuta esan puntuz behatokian egiten dugula horren azterketa, eta puntuz behatokiaren arabera Euskal Herriko webunen 16% dauka edukiren bat euskaraz, gainerakoak ez dute edukirik euskeraz, eta 1,3 izango luke guztia euskaraz. Kaleko erabilerarekin alderatuta txikia da, gehiago direlako kalean euskara ezagutzen dutenak, eta esan daiteke baita erabiltzen dutenak ere. Hori edukiari edo eskaintzaren ikuspegitik, baina eskariari erreparatuz gero, eskaria normalean definitzen dugu edo zehazten dugu nabigatzailearen konfigurazioaren arabera. Izan ere, konektatzen garenean, nabigatzen dugunean, gure gailuaren konfigurazioaren arabera ematen dugu lehenengo hitza sartzen garen aplikazio, webgune edo zerbitzu horietan. Eta horrezarritako navigazio hizkuntza are eta txikiagoa da. Lehen hitza proiektuaren azken estimazioaren arabera Euskal Herriko erabiltzaileen 3% dauka navigazio hizkuntza moduan euskara lehen etxita, eta ondorioz edukia defektuz gehienetan gaztelaniaz edo frantsesez jasotzen dute gehienek. Tartean euskaldunak diren askok, gure estimazioen arabera 2 milioi mugikor inguru daude Eusko Autonomia Erkidegoan, horietatik 60.000 inguru daude euskaraz, eta kaleko erabilerari erreparatzen badigu grafikoan ikusten denez euskal hiztun kopurua 750.000 dira, kale erabilera 400.000koa da. Are gehiago, euskaraldian parte hartu zutenak 400.000 izan ziren, baina nabigatzaileak euskaraz konfiguratuta dauden eta lehen hitza euskaraz ematen duten mugikorre kopurua 60.000 baino ez da, askotan ez ezagutzatik gertatzen dago, ez da, mugikorren kasuan lehen hitza hizkuntza horretan emoten da, baina 168 inguru euskaraz jar daitezke, baina gutxi dira euskaraz jartzen duten euskaldunak. Euskararen erabilera interneten ez da berdina domeinu guztietan, hori neurtua dakagu, domeinuaren arabera aldatzen da, interneteko tele nagusietan domeinu izenen arabera 100 hori nabarmen aldatzen da, eta nabarmena da .eusen euskarak duen presentzia. Kasu honetan euskararik ez duten euskararik ez duten webuneak 115 inguru dira, .eus domeinuan, 185 inguruk euskarazko edukia dauka, eta bestelakoetan oso ezberdina da egoera. Gainerako domeinuen kasuan euskararen presentzia haien webunetan 120ren azpitik dago, kasu gehienetan, grafika honetan ikusten den bezala. .eus ez diren domeinuen artean, .orgek dauka euskara gehien, segurazki erakundeek erabili izan duten domeinua delako historikoki, eta hor 130ak euskarazko edukia izango luke, baina gainerakoetan presentzia oso txikia da. Esan dezakegu .eus domeinua dela euskararen arnasgune digitala. Hizkuntza politikarako sailburuordetzak azaroaren 19ko 179/2019 dekretuan jasotzen du Euskadiko toki erakundeetan hizkuntza ofizialen erabilera instituzionala eta administratiboa. Dekretuak eragiten die erkidegoko administrazio orokarrari eta ari atxikitako sektore publiko osatzen duten
zuzenbide publiko zein pribatuko gainero erakunde guztiei, baina referentzia askoa dira baita ere, zerbitzu euskaraz emateko konpromisoa duten enpresa eta erakundeentzat. Alor digitalean eta webunei dagokienean arau batzu jasotzen dira, esan bezala arauak sektore publikoari edo proiektu publikoei, zerbitzu publikoari eragiten diete, baina eredu edo praktika honen adibide ere badira, sektore publikoarekin lankietzan diharduten enpresentzat edo beste barik zerbitzua euskaraz eman nahi duzuen guztiontzat. 3 zatitan edo 3 irizpide edo alor talde nagusitan banatzen dira zerbitzua emateari buruzko arauak, hau da, ingurune digitalean zerbitzu euskaraz emateko arauak 3 talde handitan banatzen ditu dekretuak, webuneak alde batetik, sare sozialak bestetik eta mugikorrerako aplikazioak azkenik. Webunei dagokionean, zehazten da webunetarako hasierako orria era lehenetxean euskarazkoa izango dela eta bertan egongo dela edukiak gaztelaniaz eskuratzeko esteka. Eta, ala badagokio, ofizialak diren bestelako hizkuntzak ere adieraziko direla, ezta? Horrez gain dokumentuei erreferentzia egiten die, internetetik kontsultatu aldirenean euskaraz eta gaztelaniaz eskaini beharko direla, eta baita herritarrei informazioa zabaltzeko egiten diren dokumentu horiek, ez da. Aldi berean argitaratu beharko direla hizkuntza ezberdinetako bertsioak, eta proiektua edo zerbitzua euskara sustatzearekin lotuta badago, euskara hutsean emango direla informazio horiek. Webunen URL helbideei, domeinuei buruzko araua ere jasotzen da, eta bertan adierazten da euskarazko hitzak izan beharko dituztela URL-ek, hau da, gure domeinuak euskaraz izan beharko duela. Eta helbide elektronikoei eta domeinui dagokienez, hau da, euskaraz izateaz gain, .eus domeinua erabili beharko dutela. Sare sozialen edukiai dagokionean, mezu instituzional edo zerbitzu publikokoa diren mezu guztiak euskaraz ere argitaratu beharko direla dio dekretuak, eta modu lehenetxean urrenkerari dagokionean, hau da, ariak egiten direnean euskaraz lehenetxi beharko dela argitaratzeko urrenkera hori, eta horman txertatzen direnean hori buruzko iruzkinak ere euskaraz egingo direla. Mugikorretako aplikazioei dagokian ere hizkuntza ofizial biak kontuan hartzea arautzen du dekretuak, eta euskara aukeratuz gero komunikazio eta giri guztiak euskaraz edo bi hizkuntza ofizialetan bidaliko direla. Eta nabarmentzen da egokitze beharra duten aplikazioak egokitu egongo direla herritarrek hizkuntza aukeratzeko eskubidea baliatu ahal ditzaten. Aipatu ditugun hauek arauak dira eta eredu dira aplikatzeko, baina horrez gain arau izatea zaratago onurak ere baditu enpresa eta erakundearen irudi eta zerbitzuaren kalitateari dagokionean. Alde batetik, erabiltzaileak edo bezereak aukeratu egiten duelako, ez? Telefonoz edo aurrez aurre egiten dugun bezala, bezero eta erabiltzaile bakoitzari berak hala nahi duen, eroso sentitzen den, gustoko duen hizkuntzan egiten diogun bezala, badakigulako horrek ondorio onak dituela, komunikazio positiboa sortzen dela eta konfidantza eragiten duela, ingurune digitalean ere berdin egingo diogu, ez? Aurrez aurrekoan berak aukeratzen duen bezala, digitalean ere aukeratzeko aukera ematen diogu erabiltzaileari webune eleanitzak argitaratzen ditugun momentuan, sare sozialetan hizkuntza biak edo 3 edo 4 erabiltzen ditugunean, eta aplikazioak hainbat hizkuntzatan garatzen ditugunean. Eta horrek bezeroakin dugun harremana indartzen du. Bestetik, eta hemen gaudenok konpromisoa ere badugunez, ekintzokin hizkuntzaren bizitasun digitalari ekarpena egiten diogu, eragiten dugu hizkuntzaren garapenean, eta hori aintzat hartzekoa da. Eta azkenik, eta ondoren aurrez manizer zerbait aipatu du, baina ondoren ere hitz egingo dugu gehiago horren inguruan, gure SEO posizionamendua ere indartzen dugu webune eleanitzak argitaratuta.
guk zerbitzua ematen dugun hizkuntza saritu gara, nola ematen dugun zerbitzua hori arautzen du dekretuak, baina guk eskaintzaz gain, eskariaz gain eskaintza ere eragiten dugu. Guk ere gure konexioak sortzen ditugunean, gure langileak, gure erakundetako pertsonak internetera konektatzen direnean lehen hitza ematen dute. Ez dira gure webune korporatiboak bakarrik lehen hitza ematen dutenak, guk ere ematen dugu lehen hitza. Zenbat gailu, zenbat mugiko, zenbat ordenagailu ditugu gure erakundetan, eta horiek guztiok orrialde batera sartzen direnean lehen hitza ematen dute, ez? Eta askotan eta defektuz lehen hitz hori gaztelaniaz, inglesez, frantsesez ematen dute, eta erraz konfiguratu ditzakegu lehen hitz hori gure erakundetik ateratzen diren lehen hitz horiek euskaraz izan daitezen. Horretarako nabigatzailea, ordenagailuan nabigatzailea konfiguratzea oso erraza da, esarpetenean egin daiteke, baina are errazagoa egin nahi baduzue, badaude bi plugin, bat Chromerako eta bestea Firefoxerako, hemen aurkezpenean dituzu estekak, eta hor klik eginda lagunduko dizue nabigatzailearen konfigurazioa aldatzen eta euskara lehenesten. Gauza bera mugikorren kasuan, mugikor gehienak euskaraz jar daitezke gaur egun eta joera gainera goranzkoa da, gero eta mugikor gehiago jar daitezke euskaraz, eta ezarpenetan zehaztu daiteke euskara izatea gure hizkuntza lehenetsia. iPhoneetan ere, naiz eta interfazea ez dagoen euskaraz eta egun menua gaztelaniaz ikusiko ditugun, aukera dugu hizkuntza sistemaren hizkuntza bezala euskara zehazteko eta horren ondorioz lehen hitza euskaraz emateko. Esarpenetan egitea erraza da, baina Androiderako aplikazio bat ere badago, hemen estekan ikusten duzuen hori, lehen hitza webunean ere aurkituko duzue, eta aplikazioak gidatuko zaituzte prozesuan eta lagunduko dizue mugikorraren konfigurazioa euskaratzen. Horrez gain, mugikor batzuek aukera ematen dute hizkuntzaren urreinkera zehazteko. Hau da, posible da lehenengo hizkuntza nagusi bezala euskara zehaztu eta bigarren bat hautatzeko. Izan ere, garai batean mugikorra euskaraz jartzen genduenean, gertatzen zen euskaraz ez zeuden aplikazioak edo zerbitzuak ingelesez jasotzen genituela eta erabiltzaile batzuentzat hori nahiko deserosoa zen. Orain hainbat mugikor modelok aukera eskaintzen dute lehenengo hizkuntzaz gain urreinkera bat zehazteko. Orduan, zehaztu dezakegu lehenengo hizkuntza euskara izatea eta bigarrena gaztelania, eta horrela euskaraz ez dauden zerbitzuak gaztelaniaz jasoko genituzke edo zehaztu dugun bigarren hizkuntza horretan. Webuneak ere eman dezake lehen hitza, hau da guk lehen hitza ematen dugu, baina gure webuneak nola lehen hitza nola eman ere zehaztu dezakegu. Hau da, badakigu erabiltzaile gutxi direla euskaraz lehen hitza ematen dutenak, gure webunera sartzen dira konfigurazioa beste hizkuntza batean dutela, baina guk askotan badakigu euskara dakiten erabiltzailea direla, eta guk erabaki dezakegu gure webuneak lehen hitza euskaraz ematea. Hori teknikoki nola egin azalduko dizue jarraian Manexek. Hanes garaierekin amaituko dugu, webune eleanitzak eta zioaz egingo dugu. Kaixo, berriz ere. Bai, Loreak esan duen bezala, batetik mugikorrak edo gure nabigatzaileak euskaratzeak bauka garrantzia, baina webunearen lehen hitza euskaraz ematea nolabait bada euskaren erabilera sustatzeko beste modu batez, izango litzateke. Neurri batean hau biziren ideiaz, etortzen den guztiei euskaraz egitea, eta gero, ulertuko ez balute edo nahiagoko balute beste hizkuntzatean egitea, beti aukera hizkuntza aldatzeko ez. Orduan, autu hori egin nahi izatekotan, hori normalean egiten da webunearen HT-Access fitxategian. Hau nolabait eskatu beharko zeniokete zuen enpresako arduraun teknikoari edo webunez arduratzen denari. Eta orain, ideia da,
segun ze planteamendu egiten duzuen, berari eskatzea, ez. Bueno, joango gara banan hemen bat baino gehiago dago. Adibidez, lehenengo aukera erabakiko bagenu, ez? Erabakiko bagenu webgunean hizkuntza nagusia euskara dela, eta hori izango dela gure hautua edozein erabiltzailerentzat. Hau izango litzateke igual topatu dezakegun aukerarik sinplena, ez? Edozein webgunetan, nolait konfigurazio panelean daukagu aukera zehazteko zein izango den gure hasiera orrialdea. Orduan, hasiera orrialdea bezala zehazten badugu euskarazko orrialdea. Pardan gure webgunera sartzen den edonor, lehenengo agurra jasoko du euskaraz eta ikusiko gure euskarazko sekzioaz. Hau aukera estandar bada, WordPressen eta beste hainbat CMS-etan. Orduan horri izango duzu aukera, gero proba txiki bat ingo dute aurkeztukoan tresna batekin eta hor ere ikusiko nola egin daiteken. Gero beste aukera bat edo beste bideo bat hau egiteko izango litzateke erabiltzailearen zuen bisitariaren hizkuntzaren arabera eskaintzea hizkuntza batean edo bestean, ez? Gaztelaniaz bauka nabigatzea, gaztelaniaz erakustea, inglesez bauka inglesez. Hau honek bai beharko luke lehen aipatu den HT accessa, eta azkenan bilatzen duguna konektatzen ari diren erabiltzaile horiei behiratuko nuke nabigatzailean ze hizkuntza daukaten jarrita eta horren arabera berbiderapena egitea. Hori izango litzateke, hau bada nolabait soluzio bide teknikoago bat, ez? Aipatuan lehenengoa oso simplea eta ez du eskatzen nolait inolako lanketa berezirik. Bigarren honetan, bai bilatu beharko nuke, liburutegiren bat edo hau egiten duena, edo guk euk, ez? Bilatu guri sartu zaizkigun eskaeren HTTP goiburuetan ze hizkuntza daukaten eta horren arabera berbiderapena egin. Esan bezala, zuen garatzaileei eskatzen badiozu, beraiek bideratu ahalko duten gauza da. Eta gero, beste tresna bat, beste bideo bat, igual, tartekoa litzateke, justo webgunera sartzen direnei, ez? Agertze zaien, lehenengo aldiz sartzen direnei. Agertze zaien harrera horrian, ez? Nolait, galdetzea, ze hizkuntzatan eduzu hartatzea. Euskaraz, gaztelaniaz, inglesez, eta horren arabera erakustea bat edo beste. Horren bidez, nolabait simplifikatuko litzateke bigarren pausoko konfigurazioa, baina egia da, igual ez dela hain erosoa, ez? Baina egia da soluzio bezala baliozko izan daitekela. Hau izango litzateke lehenengo bisitan, ez? Lehen hitz horretan. Behin erabiltzaileak gure webgunean ibili dela eta ikusi dugula zein den erabili nahi duen hizkuntza, baina webgunea bera arduratzen da nolait egin duen hizkuntza autu hori oroitzeaz, ez? Eta hori, ez? Lehen hitza euskaraz egiten dugula, ez? Eta euskaraz karratze zaio webgunea don hori. Eta gero aldatu irela gaztelaniara. Orduan, oroituko nuke gaztelania zela hautatu zuten hizkuntza eta erakutsiko nieke berriz ere gaztelaniaz. Zeintzuk dira onurak, ez? Webgune leanitz bat edukitzearena. Lehen uste dut Loreak aipatu dituela, baina batetik daukagu hori erabiltzaileei, nolait beraientzat erosoago, beraien gogokoa den hizkuntzan hitz egiteko aukera ematen dugu, eta hori jendeak oso ondo baloratzen duen gauza da, eta batez ere euskararen kasuan garrantzitsua da horrelako keinuak egitea. Baina hori alde batera utzita da horretaz gain, hobeto esan da, baita edukiko nuke SEOaren onurak, ez? SEOa zer da, ez dakienarentzat, dira webguneetan Googleek behiratzen dituen hainbat faktore, hainbat kontu, erabakitzeko gure webgunearen kalitatea edo posizioa zein izango denez. Orduan, adibidez, bilatzen badugu nik badaukat Elgoibarren bizikleta denda bat, ez? Eta webgune asko badaude Elgoibarren kokatuak bizikletak saltzen dituztenak, Googleek jarriko du lehen posizioan bilaketa bat egiten dugunean, berarentzat hoberena dena, ez? Berarentzat SEO hoberena daukana.
Ordan, nahiko faktore garrantzitsua da, enpresa askoren kasuan, bezero askoren etorrera suposatzen duelako, ez? Ordan, bada faktore bat kontutan hartu beharrekoa, eta nolabait, webgune eleanitz batekin, nolabait ari garen adierazten Google-i da, hori daukagula webgune bat, nolabait, hobeto erantzun dezakela erabiltzaile ezberdin askoren beharrak, ez? Euskaraz nahi duzula, hemen daukazu, gaztelaniaz nahi duzula, hemen daukazu, ez? Horrek, ja nolabait adierazten du webgunearen, kalitatea edo webguneak zenbateko kategoria daukan, ez? Lehen jozuk aipatu, kasu honetan SEO-ari buruz ari garenean, garrantzitsuena da webgunea eta webguneak nola funtzionatzen duen. Ze domeinu erabiltzen dugun, adibidez, .com erabiltzen dugun edo .eus, hor ja, ez litzateke beste diferentziarik egongo, ez? Ze bada, hasieran o .eusen hasieran entzuten genuen beldurretako bat, ez? .eusek posizionamendua kaltetuko zuela, eta hori ja ikusi da ez dela horrela, hori ja kendu dezakegu burutik. Gero, SEO-arekin lotuta, ez, pixkat, hobeto azaltzeko zergaiti den hain garrantzitsua eleaniztasunarena. Batetik, nolabait, posizionamendua kontutan hartzen dugunean, Google egiten duena aztertzen ditu webguneak, egunero edo astero, segun ze webguneri buruz ari garen, eta doa ikusten, webgunearen orrialde guztiak, ez, doa irekitzen, eta ikusten du ze eduki mota daukaten, zeri buruzkoa den, ze abiadura daukan, eta abarez. Orduan, guk hizkuntza ezberdinetan badaukagu, nolait, webgunea ikusiko webgune handiagoa dela, eta ikusiko webgunea bata bestearekin, nolait, webgunea kohesionatuta dagoela, ez? Nolait, webgunean zati ezberdinek elkarren artean lotura daukatela, ez? Euskarazko bertsioak gaztelaniazko orrialdearekin lotura daukala, eta ara bideratzen duela, gaztelaniazko inglesarekin, eta abarez. Honek nolabait adierazten du webguneak daukala egitura bat makinentzat ulergarriago izango dena. Azkenean gure webgunea aztertuko duten robotoiek makinak dira eta beraien ikuspuntutik aztertu beharreko gauza da. Orduan honek ziurtatzen du egitura hori antolatuta edukitzak, ziurtatzen du ikusiko dutela nahiko ondo egitura duta daukagula hierarkia, eta ordan horrek nolait puntuak emango dizkigu. Gero baita ikusiko dute, komunitate ezberdinentzat, hiztun komunitate ezberdinentzat erabilgarria dela, eta ordan horrek ziurtatzen dugu hemen euskaldunei agertuko garen bezala, beste toki batzuetan gaztelania hitz egiten dutenei agertuko zaie, edo hemen bertan baita gaztelania hitz egiten dutenei. Ordan, nolait, egiten diren bilaketa guzti horiek, gu egongo gara hobeto posizionatuta, ez? Hemen badago gauza bat kontutan hartu beharreko baita, adibidez, nik webgunea gaztelaniaz bakarrik badaukat, eta norbaitek bilatzen badu Elgoibar bizikletentzako gurpilak euskaraz, gure webguneaz da agertuko, ze gaztelaniaz daukagu, eta gure webgunean dauzkagun hitz guzti horietan agertuko dira, ruedas de bizikleta, kamaraz, eta horrelako kubiertas, eta horrelako hitzak, baina euskarazko hitzik ez da agertuko, ordan. Googleek biratuko, zure webgunean badaude euskarazko hitz horiek? Ez daude. Ordan eduki hau ez da interesgarria bilatzen ari den horrentzat, ordan ez zaio agertuko. Ordan, eleanitza bada, ikusiko, euskaraz bilatuta, gaztelaniaz bilatuta, nolabait hor egongo gara, ez? Emaitzen artean. Eta gero hau ez dago eleaniztasunarekin lotuta, baina garrantzitsua da jakitea baita, gero eta gehiago Google garrantzia ematen dela webgunearen abiadurari edo webgunearen segurtasunari, ez? Gero eta gehiago ikusten den HTTPS-a, ez? Orduan horretarako SSL ziurtagiriak edukitzea beharrezkoa da, eta orduan hori bai da faktore bat oso garrantzitsua. Uste dut, diapositiba batzuk saltatu ere, bai. Eta ordan, pixkat webgune eleanitz bat egiteko,
edukiko genuken tresnetako bat, da WordPress-entza daukagun Elia plugina. Plugin honek egiten duena da, itzultzen ditu edukiak gaztelania, frantsesa, ingelesa, katalana, eta galizieratik euskarara. Berez, orain egingo dugu demonstrazio txiki bat, ikusteko zuek ze itxura duen, nola funtzionatzen duen, baina, labur esan da hori litzatek, ez? Nola, Eluiarrek garatu zuen tresna bat, itzultzaile neuronal bat, eta horren, hau da, WordPressekin integratzen den tresna bat, itzultzaile hori barnean daukana. Orduan, baita dauka aukera gure webunea eleanitza egiteko, eta, hau interesgarria, plugin hau erabiltzea doakoa da, .us domeinu bat badaukazu. Orduan, .usen erabiltzaileek plugin hau erabili dezakete doan egiteko beraien itzulpenak edo beraien erabilera, eta orain erakutsiko izan nola eta hobeto ulertuko da. Lortzen duan, ateratza. Bai, hemen txa. Hau esan bezala da WordPress webgune bat daukaten entzat. Ordan, hau da, WordPressen instalatzen den plugin bat, hau instalazioa da egiten den WordPresseko beste dozein plugin bezala instalatzen da. Eta ordan, hemen ikusiko duzue, Elias. Diez, kasu honetan, webgune honetan nila instalatut, baina pixkat azkarra egiteko demoaren kontu hau. Hau, gure webgunean labur.us uste dut hor dela, hemen labur.us/elia jartzen baduzu, hemen daukazu informazio guztia, eta hemen daukagu nolabait egongo da formulario bat, nolabait sarbidea eskatzeko plugin honi, eta gero ja erabili ahalko dugu. Zaitik eskatu behar da sarbidea? Esan duan bezala, .us domenioentzat doakoa da eta bestentzat ez. Orduan, hor, elbide horretan, labur.us/elia elbidean, daukazu aukera zehazteko, erakutsiko zuet, hobeto. Hemen izango genuke formulario bat, elia.us/register.us elbidean topatu ezakezuena, eta hemen jarriko genuke zein den zuen elbide elektronikoa, zein den zuen .us domeinua, eta horren jasoko duzu zuen elbide elektronikoan API gakoa. Zer da API gakoak? Hemen ikusten dituzuen testu luze hauek. Horrek ematen digu baimena plugina erabilializateko doainik. Ordan, behin plugina zehaztuta duzuena, egiten duzu, instalauta duzuela, gehitu nahi dituzuen hizkuntzak, zuentzat interesgarriak diren hizkuntzak, eta dauzkazu, hainbat konfigurazio puntu ez, adibidez, hemen esan dezakezu, hori zein den, honen bidez, adiz nik esan dut, nire defektuzko hizkuntza inglesa dela. Demo hau egiteko horrela jarri dut. Baina lehen itzen dugun, adibidez, webunean lehen itza euskaraz ziterena, nik hemen aldatuko banu eta jarriko banu nire defektuzko hizkuntza euskara dela, nire webunera sartzen direnak, zuzenean joango dira euskarazko bertsiora. Horren bidez, ja lortuko nuke, ahobiziaren paper hori ez, betetzeaz, guztiei euskaraztera guztia, eta gero, norbaitek nahiko balu aldatu, hori egitea. Ordan, hemen ja bakoitzak aldatuko luke eta konfiguratuko luke nahiko luken bezala. Hemen badaukago gida bat gure webunean hau azaltzen duena, ordan edozein zalantza duzu, gida hori behiratu ezakezu, edo zuzenean gurekin itzein, eta zuzenean azalduko izuet funtzionamendua zein den. Hemen pantalla txikituta daukanez ez da osorik ikusten, baina WordPress ezagutzen duzuenentzat, hemen egongo lirateke bidalketak, eta, irekiko dut, kasu honetan daukat inglesezko bidalketa bat, sortu dut, aurreko astean eduki genuen ekitaldi baten albistea, hemen kopiatu dut. Ordan ikusten duzu ingelesez dagoela,
ze esan dut, ingelesa dela gure hizkuntza nagusia, baina hemen esan dezaketa, bale, itzuli nahi dut euskarara, ordan, ematen diot. Eta hemen, bekaldean, eskuinean ikusiko dugu, daukadala aukera itzultzeko ingelesetik euskarara. Eta, bueno, hau, itzultzaile neuronalaren bidez egingo da. Denbora bat behar du, azkenean, zerbitzarira deia egin behar delako eta erantzuna jaso. Eta ikusiko dugu, laster edukiko gula itzulpena hor bertan txertatuta. Hemen ikusten dugu, ez? Jalai sariaren lehen edizioak irabazlea zein den adierazten du. Eta hemen daukagu beste parrafoaren itzulera. Noski, kontutan hartu behar da, itzulpen hau automatikoa dela, ordan. Komeni da beti ere norbaitek errebisatzea. Erabili dezakegu hau nolabait itzulpenaren pisu gehiena automatikoki egiteko, baina kontutan hartzea gerta daitezkela errebisatu beharko litzatekela. Hau esan dut, euskaratik, edozein hizkuntzatik euskarara itzulpena egitea doainik da, eta hori ikusi duzu, baina adibidez ni saiatuko banintz ingelesetik gaztelaniera itzultzen, edo adibidez euskaratik gaztelaniera itzultzen, pluginak ez digu horretarako aukerarik emango. Doako bertsioa, .eusekin batera lortzen den doako bertsioak, ematen du aukera soilik euskarara itzultzeko. Voltatuko naiz lehengo tokira. Orduan nahiko bazen dute euskaratik beste hizkuntza batera itzultza, edo euskara ez den hizkuntza batera itzultza, orduan, edo zuek egin dezakezu itzulpena, eskuz, edo bestela, Elhuyarrekoekin hitz egin da, igual, baukate beraiek zerbitzua hori egiteko. Hemen naipatza, itzulpen hauek Elia plugina erabili dezakezue itzulpenak egiteko, baina baita nahiko bazen dute, aukera duzu erabiltza bakarrik nolait WordPress eleanitza egiteko. Ulertu behar da, WordPress defektuz, instalatzen mozu WordPress beste inolako plugine gabe, hizkuntza bakarrean etortzen dela. Ordan plugin honen bidez lortzen ditugu bi gauza, batetik gure webunea hizkuntza batean baino gehiagotan egon ahal izatea, eta gero nahiko bagenu, hau hautazkoa, itzulpen horiek automatikoki egitea. Nahiko bagenitu itzulpen horiek guk geuk egin edo itzultzaile bati eskatu, hori ere egin daiteke ikusi duzua, WordPressek editore badauka, ordan zu joan zaitezke, esan bale, ireki euskarazko bertsioa, eta zu bertan idazten joan. Ordan hori izango litzateke zuen erabakia nolabait. Hemen dagoen abantaila, norbaitek kuriositatea dauka, Elia pluginak funtzionatzen du WordPressen WPML pluginaren gainean. Ordan nolabait plugina ordainpekoa da, baino Elia plugina erabiltzen baduzuen nolabait ordainpekoa den produktu hori lortuko zenukete doainik, eta gainera daukazu aukera hori itzulpenak egiteko. Norbaiti interesatzen bazaio. WordPress ez diren webunentzat, edo denalako haitik WPML edo Elia erabili nahi ez duten WordPress erabiltzaileentzat, beste CMS batzuek ere ematen dute aukera webune eleanitzak egiteko. Ez ditut jarri, azkenean alternatiba ezberdin asko daulako, eta justo kasu honetan Eliak ematen duelako beste itzulpenen aukera hori interesgarria zena hemen kontatzeko. Baina, lehen esan bezala, hemen hitzaldi honetan aipatutakoaren inguruko edozein zalantza baduzue, orain ikusi guzu ezen diren gure kontaktu datuak eta horren bidez argitu dezakegu. Baina, edozein kasutan, beste CMS bat edo eskuz egindako webguneat baduzue, baita aukera dago eleanitza izateko. Eta, esan dutez, Elhuyarrek daukala itzultzaile neuronala eta beraien pluginean integratuta daukatela. Horretaz gain, Eusko Jaurlaritzak ere badauka bere itzultzailea, eta hemen jarri dizuet esteka. Pixkat jarri ditut orain eskura dauzkagun bi itzultzaile neuronalak, parez pare, zuek ikusteko bakoitzak ematen dituen aukerak, eta zein izan daiteken zuentzat interesgarria.
adibidez, itzuli, ezkerran daukagunak, hau litzateke Eusko Jaurlaritzarena, honek ematen digu, hau litzateke, bizkat ezagutzen ez duenarentzat da, Google Translate bezalako interfaze bat daukagu ezkerrean testu originala eta bestaldean jasoko dugu itzulpena. Ordan, egin ditzazkegu 4.000 karaktere arterako itzulpenak, osea, jatorriko testuak gehienez ere 4.000 karaktere izan ditzake, eta egin ditzakegu agertzen dien 4 hizkuntza horien artean. Euskara, gaztelania, inglesa eta frantsesa, edozein norantzatan. Bestetik, Elia itzultzaile neuronala erabiliko bagenu, ez plugina, itzultzaile neuronala, hau elia.eus webunean ikusi daiteke. Kasu honetan, 100 hitzera mugatzen da eskaera bakoitza, eta 6 hizkuntza hauetan, lehengo 4ak gehi katalana eta galizieraren arteko itzulpenak egin daitezke. Hemen, edozein norantzatan egin daitezke. Pluginan ez bezala, pluginan itzulpenak dira, doako bertsioan dira euskarara, kasu honetan egin daitezke euskaratik beste hizkuntza edo beste hizkuntzatetik euskarara, edo hizkuntz bikote horretan euskaraz egota, eta gaztelaniatik inglesera egitea adibidez. Eta, hau bitxikeria bezala, kasu honetan webunetarako igual ez da interesgarria, baina, dokumentuak itzultzeko aukera ere ematen du. Eta pixkat, hau litzateke zuei azaltzeko genuena. Orain, hemen dituzue, bertan dituzue, gure harremanetarako bide guztiak, ordan, zalantzari gelditu bada, edo apuntatu nahi baduzu, gero prozesua martxan jartzen duzunean zalantzarik sortzen badare hori argitzeko, hemen dituzue. Eta eraberean, galderarik baduzu orain argitu nahiko zenuketena, txata daukazue, eta horren bitartez egin dezakegu orain. Eskerrik asko Manes eta eskerrik asko guztiei, hasieratik amaierara gurekin egon zaretelako. Asko dira, estalgabetu ditugun gaiak eta estalgabetu ditugun kontuak. Pista galdu baldin baduzue, atentzia momenturen baten, edo nik zeak zalantzaren bat sortu baldin bazaizue, ez preokupatu, datozen egunetan bidaliko dizuegu webinar hau emateko erabili dugun informazio guztia, eta erabili dugun ikusali izan duzuen euskarri hau, PPT-a, nola baita izateko. Eta horrez gain, lankideek esan duten bezala, posta elektronikoa daukazue, laguntza abildua domeinuak.eus, gure telefonoa eta harreman bideak ere hor dituzue, bertan agertzen dira, eta laguntzeko gaude. Beraz, edozein zalantza baldin badaukazue edozein momentutan, deitu, edo txatez, edo erosoago egiten zaizuen bidea erabilita. Ez daukagu galderarik txatean sortuko balitz galderaren bat, jarraian erantzungo genuke, eta bestela, zuen kontaktua guztien baldin badiguzue, zuekin harremanetan jarriko gara. Gure partetik besterik gabe, eskerrik asko, eta laster arte espero dugu.